posik lortutako emaitzekin azken hilabetetan. Eta, herrikitan aurtengo denboraldian surf egiteko eta lehiatzeko eta zer gertatzen den. Orain dela 2 urte World Surf League profesionala pixkat aldatu zuen sistema eta regionalki daude zirkuito ezberdinak, kontinente bakoitzeko hoberenak klasifikatzen dira challengerretara. Uste dut hori dela guztion ametsa eta ez da egon hor inoiz Euskal Herriko emakumerik eta uste dut guztiak gaudela hortara llegatzeko lehian. Helburu hori oso handia da eta oso hori bakarra baldin bada galtzen zara pixkat bidean, beraz niretzako beti da nire buruan fokoa ipintzea, bihar gaur baino bedagoa izatea surfean eta pertsonalki ere. Eta mangaz manga, txapelketa eta pixkat hobetzen disfrutatzea ere niztut dela helburua, batzuetan lehiaketa hauetan ahaztu egiten dugula presioa dela eta hor pixkat disfrutatzea eta niztut hori oso garrantzitsua dela emaitza honak egiteko. Bai, niztut pasan urtean eta lesioa zela eta pixkat lagundu indit ikusteko surfa eta kirola joko bat dela besterik ez. Joko oso polita eta balore asko dauzkala eta horiek dira erabili behar ditugunak guk sozialki eta gure pertsona pixkat inpakto positibo hori egiteko gure bizitzan eta baldin badugu sozietatea. Niztut nabaritu dela txapelketetan emakumeen partez bereziki, segun mutilak zeukaten txapelketa gehiago, eta nabaritu egin dela ambientean bizkat presioa nabaritzen zela. Manga bakoitza oso importantea garrantzitsua zen azkenengo rankingerako. Mentalki eta nola ikusten duzun zure perspektiba hori niztut oso garrantzitsua dela, edo nire kasuan oso garrantzitsua izan da. Eta nire buruan niztut hori izan dela, niri lagundu didana teknikoki eta fizikoki ez nengoen nire momentu hoberenean, baina niztut bestea pixkat konpentsatu duela eta sailkapena lortu indut. Banabil pixkat arrastratzen sorbaldeko pixkat lesio txiki bat, ez da garrantzitsua, surfe egin dezaket, baina horregatik izan da erabaki zaila zen ez nabil 100%, eta niztut challenger batera joateko 100% egon bazara eta ez kontu zibiltzen entrenatzen gehiagi mangak dituzun baino lehen, edo ez nuen nire burua hori ikusten, eta erabaki pixkat tristea izan da, zen snapper izan da, nire ametsa izan da txikitatik, ni hori igaretxe nituen negu guztiak 14 urte nituenetik, eta hori ikusi ditut nire eroe eta eroina guztiak surfeatzen, baina holakoa da kirola, holakoa da bizitzan, niztut datorrena alduzun moduan nabegatu eta niztut erabaki hau. Helduera 4 urte hauek lesioa dela eta perspektiba berri hori horren bizkat emaitza da, eta niztut Ego Afrika ezagutzen dut, baina ez dut ezagutzen nolatu hori, eskuma bat da, berez nire surfari ondo datorkio, baina ez dut maila oso altua da eta guztiak egongo dira prest, txapelketa horretarako, baina ni nire lana hemen etxean egingo dut 2 hilabete hauetan, horrek ere niztut indarra emango didala eta energi berria emango didala pizka bat etxean egotea beti niztut guztiok, ni behintzat oso guztara nabil hemen eta urteko hilabete hauek oso gonak dira hemen entrenatzeko, beraz gogoekin uztarerako, baina momentuz disfrutatzea eta uneko unera bueltatzea. Niztut instituzio partetik, basketin bezalakoak edo beste modukoak oportunitateak eman dizkigute denbora entrenatzeko eta profesionalak izateko berez, ez beste lan bat izateko eta emaitzak ailegatu egin dira eta orduan niztut hori nesken partetik niztut talde moduan niztut lan ona egiten ari garela oportunitate horiek aprobetxatzeko eta emakume txikiei edo neska txikiei erakusteko profesional bilakatzea posiblea dela nahi izan ezkero. Urte batzuetan batek eta beste urte batzuetan beste batek, baina ez dut oro har maila ona dela eta ez dut hori zelebratzekoa dela.